Bueno, gaur aurkeztu duguna da IDE 16an Bilbon manifestazio bat egiteko deialdi bat. Katalunia zesanik ez, momentu historiko baten dago, eta gure helburu litzeke Euskal Herritik babes hori adieraztea Kataluniako herritarrei. Iruditzen zaigulako demokrazia eta erabakitzeko eskubidea defentsa irmo bat egiteko garaia dela. Baina ez bakarrik Kataluniako herritarren zako, baizik eta baita ere Euskal Herritarrei behira azta. Bueno, gure eskubago, otsailean ia egin zituen hegoaldeko lau hiriburutan demokraziaren lelopean kontzentrazioak. Ondoren egin zuen bai kursalean bi lehendakari joi, Mas eta Ibarretxen arteko hitz solasaldi hori antolatu zuen kursalean. Egia da baita ere azkeneko urtetan ia elkarlan bat egondala eta Kataluniako bai instituzio, alderdi eta gizarte eragile ezberdinekin badagola hartu harreman sendo bat.